asko dira urte hauetan sare herritarrarekin bat egin duten pertsonak. Giza eskubideen, konponbidearen eta bakearen alde urrats bat eman dutenak. Gero eta gehiago gara, sufrimenduzko egoera honekin amaitzeko nahia eta beharra sentitzen dugunak. Gero eta gehiago, elkarrekin aurrera egiteko pres gaudenak. Eta horixe da, urtarrilaren 13an Bilboko kaleetan erakutsi asmo duguna. Gutako bakoitzak eta guztiok elkarrekin eraginez ekarriko dugu konponbidea eta bakea Euskal Herrira. Urtarrilaren 13an zatozu ere Bilbora. Pres gaude!